ta ta tarara, ta ta tarara, ta ta tarara, Zarautz, Zarautz. Aupa family zen Nueva York eta Zarautz. Aupa Zarautz. Aupa Zarautz. Aupa la café de Asai. Eta aupa Lasarte. Lasarte. Eta gora gure herria. Bai, hoxe. Aupa ETB bat, hori bai. Venga. Eta tragita, zuengatik. Hoxe, zuengatik. Eta gugatik bai pixkat. Bai, pixka bai. Aberastu ingea, baina mezita. Mezita lana indeulako. Lana fin inda. Hoxe, humoriakin, baina lana. Oida. Lana gotik inda. Laneare humoriekin junda, betire hobia izatea. Erki. Beka. Bueno, family. Oain, bakizue. Bai, ze programatan gaude. Baldakizue, bai? Ba, esan guke. Intzak ik. Beka. Bueno, eta lanian hasi aurretik. Nilla desiatzen atxa. Carlos. Que no aguanto. Venga, lasai. Que quiero comer. Lasai. Cámara. Gaur. Jotita. Humoriakin hasteko, hementxe Martin Berasategiren produktu berria. Hau da, Berasategiren zigarro barregarria. Oida. Andria sarretik zaizula, eta ordon, Zigarrita. Zesan diazu. Ahí va. Ahí lo tienes. Ahí estamos. Eta Garantia osuak. Hoxe. Eta farrain. Eta dela parez. Venga. Ta ze, gaizkia da. Hoxe. Venga. Estilo Groucho Marx. Venga. La parte contratante, no sé qué. Y yo tengo unos principios, pero si no te gustan, tengo otros. Efectivamente. Listua, Groucho Marx. Oso, listua zan. Eta guke, hau daukau, baina espazaizue gustatzen. Esan. Bukalare, igual ingo deuta. Igual ingo deu. Venga. Bueno, Carlos. Bueno, venga. Laen hasiko bakizue, saio daudala, seko, inutilak zeaten guztietzako. Beintza sukalden. Beste lari iguale bai. Eta sukaldere bai. Gaur zer da ingo deuna, Carlos? Ingo deuna, apunta. Poligrafatu hartu dezu. Honekin, kategorik gateko esate. Filipinos revueltón. Y me encanta que los planes salgan bien. Y si salen mejor que bien, Mejor. revuelto filipino. Me caga. Bueno, es... Venga. Yo te la he hecho aquí y eso te la estoy. Venga. Filipino. Izena beha oso... Filipino, ¿para dónde vas tan serio? Voy a ver un partidito allá por el cementerio. Y Carlitos, ¿cómo te trata la vida? Me defiendo como gato panza arriba. ¡Aupa, Venga, Carlitos, venga. Contigo me quiero casar. Larilo, laro, la, larilo. Larilo, la. Venga. Tximpon. Venga, Venga, izena esan duen bezala, oso exotikoa, atraktiboa da, Filipino, eamate gatxo, ja, beste lurralde batea. Venga, antxe guendi puntista batzuk, gerditu zianagan egongo ja, Filipinas. Aberaztu dituan, Baina, gu bakigu, segitzeuela gure programa. Via satelite, nahi eran, ETV nahi eran. Diru haintzuen, Filipinatan, eta haide eskuminak. Garrote eta segizuekor. Venga, oso. Erki. Bueno, laren hasiko gea. Venga, laren hasiko gea. Repasito a tabla. Eta bitartian, Martin Berasategiren, azken produktua. Venga. Hau, etxeko Andre, gustatuko zaizu egitan. Gaur, aurkezte izulako Martin Berasategiren mangua. Dios. El mango de Berasategi. El manguito. Baina ez gaizki entenditu. Hau txistia zan, hemen daulako
mango del Euskadi. ¡Ah! ¡Mango! Ta para pa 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 para pa para pa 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 pa. Bueno, ikustezue, hau dala gure baratzetan, gure terrenotan Euskal aldatua. mangoa. Hau Euskal mangoa. Mango tropical, Martín Berasategi. Ahí está. Garantía total. Honekin, bueno, Rubia jolasteko. erosin gauzetako, mangoak eta rapa. Honekin, bueno, éxito asegurado. Arrasar. Bueno, Arramplar. ederki, ala. Bueno, eskatu eta guk bialiko izkizeu kajaka, kamioikak. Kajaka, mango. Mango, berasateginak denak. Beka, lehen hasiko gea, oso ondo, Martin. Oso ondo. Eta guain, atentos. Bueno. Honekin, hau, 2 minututan egiten da. Bitartian, zartaria berotzen jarriko deu. Bai, hemen oain zuek, sumatu, zarata. Zarata ez Aitzala. da fallo bat de audio. Bira gure teknikaria hor dago, atento. Ez da bere fallua. Hau da, gure subak ateatze hau zarata. Bai, mikrofona jarriko dugu hemen, ondo itxeko. Venga, hau, Konponduko dugu, urrungo programa resistencias. Venga, Vale. orduan. Venga. Laura hasiko gea, a ver, bol, horea. Eta ze ingrediente ditugu, Venga, alde batetik. Filipino revuelto. Filipino revuelto, ze behar dugu, bi gauza. Filipino. Eta arrautzak. Arrautzak, hemengua. Hemengua, eta filipinoke hemengua dira. Orduan, zeiten dugu. Hartu, eta beka. Venga, aurrena. Zeitu dugu. Venga, Haure, asmatu zunake. Tak, Ja, bueno, etxa. Cuchillito, Martín, tak, cuchillito. cuchillito. Venga, a ver. A ver, Tony Carlos, cuchillito. Venga, venga. Hotxe, Ya ikusteze. está, ikuste zu zerresa. Oso erresa. Filipino, venga. Venga, Hartu filipino. hau. Ta. Qué gozo. Venga, bota, sin miedo. Venga. Sin miedo. Oso. Venga. Vale, Venga. vale, earkikatu. Ya está. Vale, ya está. Earki. Ya está. Orduan, ondo naztu, ez gehi ez, porque da, revueltito. Revueltito. Eta orduan hain, ingo deu, hori ez kontar, hori da. Bueno, Eta hori zingo deu, bolkete. epsika. Venga. Venga. Hora hartu, Partxe. eta hori, bolkete. Hemen, bat utzeko daude, esto, Venga. tak, Aquí. tak, eta bonea. Bolkete. Bolkete. Hau. Qué gozo. Umiaita. Bueno. Les encanta. Les encanta. Les encanta. Venga, Martín, ra. Ra. Oantxe gara. Venga, arrasatu. Bitartian, platera bat ateako deu. Venga, Venga, later bateako deu, ebentxe. Ahí estás. Garra, Hau, umiaita, ostiral gauetan, ondo portatu zate. Eta hau. Astia zemoz junda. Eta gu partidu pelota ikustea. Venga, Ya revueltito, Filipino. Venga, de áspera, ya se hace. Eta umiak, encantados honek. Venga, Bida ze, venga. itxura dagan. Verá, qué gozada, qué gozada. Itxura. Golpecito, kategoria. golpecito. Venga, tac, Ahí etxe. va, ahí está. Ahí Tak, está. tak, Golpecito. tak. Eta, bat, bi eta, y... Ahí está. Apa, ahí lo tienes. Garra. A puntito, ra, kojarri. Emplatar, Emplatar. ikustezue, itxeko ze erraxa. Platera Carlosek ez du aproposatera ontako, Oi, ondo ziok. Hortxe, Ondo ziok. revueltito. Venga. Kabainiko tak, toquecito. Tak. Hau duten espero, Etzen duten Tak, espero, qué horreko puntito. presentazioa. Eta guaingo deuna da, tak, hementxe, la marca la casa. Hola, jarri. Ikustezue, Zer esatu dezue. hau, Ez ikara. esan, hau, jugoso, tortilla egin gabe ondo, baina propio. Eta premio, Kanpotik ginda, eta barrutik, premio. jugosito. Umiak honekin, Gu bezala, jugositos. gustoa. Eta, ostiral gauean, pelikula ikustea honekin. Hori, eta gu geha, sacarinos. Oye, Engorda, endulza, pero no engorda. beira, Beira. Carlos. Kategoria. Buah. Tortillita de Filipinos. Ni ja, honekin, Honekin, ja, euna egin diez. Buah, qué maravilla.
Ikaragarria. Gotita, eta venga, dormidina, Martintxo. Dena. 3 en 1. Arrautza, 3 al 1. chocolate, postre, Tak, kombi. dana dago. Venga, Todo en 1. Oida, hortxe. venga. Gaur guztua gehatu gehakan. Gaur beti bezala, baina gaur gustuago. Gaur, oso Gaur, kontento. iruditzen zait asmatu deula. Asmatzen dugu. Seguru gaude, zuek hori pentsatzen zuela, eta ez pasu hori pentsatzen, zein goiua. Enaiz nekatzen. Carlos, enaiz nekatzen. Ez da nire. No me canso de menearse la tripita. Venga, Martín. Aupa, famili. A gozar. A gozar, eta, venga, oain, Zue korta gu hemen, eta... venga, Venga, haupa. Conexión, con la tertulia agurne y compañía. y compañía. Venga. Hala.